Ez que gaina lehen aldian ez nekin, bueno, ez nu sinisten foren izan zenik, ni bentsatzen nun txakurratzela besteak bezala, guardia zibil bat zela. Eta izan zen momentu bat, ba, gela batea eraman induten, eta azaldu zen tipoa, eta bueno, erakutsi zian ba, foren zela, ez nion sinistu. Eta esaten zian, ba, hori, ba, errekonozitu hartziala, eta bo, ni momentu horretan oso gaizki nengon, oso gaizki, eta salto egiten nun, gerturatzen zen bakoitzen, eta salto egiten nun, eta ez ukitzeko, eta usteko, eta ez nion usten, ez nion sinisten. Eta bueno, lasaitzeko esan zian, eta dagoen ginen, pues, ez dakit, ordu la orden, ordu erdi, ni aulki batean dardarka, eta ez zer esan gabe zin nun, ez nion sinisten. Baz, bigarren aldian... Baina beldurra baino gogoa. Nik ez nuen hiltzeko beldurra, nekan gogoa. Bakarrikan, ezin duzu, baina ahal izan ezkero? Gogoa, bai.